Lauaxeta sarietara. Agintari, gonbidatu, epaimaikide, antolatzaile, eskerrik asko guztioi gaur egun hau gurekin ospatzearren eta zelanez aridunei zorionak eta gure aitortza euskara lau haizetara zabaltzeagatik. Hain zuzen ere, Estepan Urkiaga Lauaxeta poeta handia omenduz, gaur ere poesia sariak, ikusentzunezko saria eta orezko saria banatuko ditugu. Eta saridunak nortzuk diren ikusita, seguru Lauaxeta bera ere harro egongo litzatekeela. Dudarik barik, hizkuntza bakarra da gurea, munduan parekorik ez duena, eta gure mugez harago ere lilura sortzen du euskarak. Ondo daki hori gure hurrengo protagonistak. Laura Penagos, kolonbiarra da, sortzailea eta antzeslea, eta performance bat prestatu du beren beregi Lauaxeta sari honetarako. Entzuteko eta ikusteko desiatzen egongo zarete, beraz, Laura, hortik zaude? Bai, Amaia, hemen naiz. Nasa Yugue. Tukuna. Ugua. Kishwa. Nukak. Yuruti. Kamtza. Hauek dira, Kolonbian hitz egiten diren hizkuntzetako batzuk. Txiptxa, gurea, desagertuta. Ondo esan da, kolonialismoak erroetatik erauzi ziguneta. Ez dago. Nik enuen gure hizkuntza hitz egiteko aukerarik esan, tamalez. Eguerdion, guzti hori, Laura Penagos naiz, antzesle eta sortzaile kolonbiarra, orain dela 16 urte ailegatu nintzen ona bizitzera, zehazki Iruñera. 2008an Iruñera ailegatu nintzen bizitzera. 2006an bi euskaldun, gure herrian, Zuezkan, ezagutu nituen, eta garai horretan gure ahizpa hostal bat jarri zuen. Gure herrian eskalada egiten da, herri oso ezaguna da kirolak egiteko. Horregatik bi euskaldun horiek joan ziren eskalada eta deporte egitera. Orduan, lehen aipatu dudan bezala, gure ahizpak hostal bat montatu zuen, eta han bi euskaldun horiek ezagutu nituen. Egun batean, estudioan nengoen, eta haiek sukaldean egon ziren hizketan, eta orduan, lehen aldiz, euskara hizkuntza entzun nuen. Izugarria izan zen niretzat, inoiz ez dut ahaztuko zer izan da hori nire bizitzan entzutea, bai orduan haiengana joan nintzen, eta galdetu nien, aizue barkatu, zuek? Zer hitz egiten ari zarete zuen artean? Ze zuek, zure azentua gaztelaniaz oso espainola da, eta orduan oso arraro iruditzen zait. Zein da zuen hizkuntza? Orduan haiek berehala erantzun zideten. Gu euskalduna gara eta euskaraz hitz egiten ari gara. Euskara hizkuntzak limurtu egin nuen, eta berehala unkitu ninduen ez dakit zergatik, baina bizipena ederra bizi nuen.
Gero ja, hemen egonda, Iruñean 2008an ailegatu nintzen, eta orduan berehala erabaki nuen euskara hizkuntza ikasi behar nuela, nola ez, hemengo hizkuntza da eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, eta horretaz gain, lehen aipatu dudan bezala, txiptxa hizkuntza, kolonialismoak desagertu zuen, tamalez, orduan nik enuen aukerarik ikasteko. Baina hemen Euskal Herrian, bai, zorionez, aukera izan dut euskara ikasteko. Ez bakarrik ikasteagatik, ikasten baizik eta hemengo kultura sustatzeko, bultzatzeko, sozializatzeko, eta besteak beste, parte hartzeko. Ez da, hemen Euskal Herrian nik uste dut oso garrantzitsua dela. Horretaz gain, gure aitak, Kolonbian, jesuitekin ikasi zituen berak, orduan haien artean euskaraz hitz egiten zuten. Ez da, batez ere haiek ez ulertzeko zer hitz egiten ari ziren. Orduan, bai, jakina, oso ezberdina da. Orduan, beti gure etxean nola bait, euskara kultura oso presente izan da, izan ere aitak pilota jolasten zuen, oraindik fronton dago espazio horretan. Orduan, niretzat beti oso berezia izan da, edo lotura txiki bat izan dut euskararekin, eta oso garrantzitsua izan da nire bizitzan. Gaur egun, zango nuke, euskarak nire utxunea betetzen dit, arbasoen utxunea, arbasoei utxuneari euskarak lurra eman dit, egunero, euskarak lurra ematen dit, agian aurrera jarraitzeko, baina batez ere zuekin partekatzeko, eta izan ere hemen gaur egon naiz hemen zuekin zuen edo gure hizkuntza partekatzeko. Orduan, bueno, pues, plazer izango da, gero zuekin partekatuko dut beste arratutxo batean. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Laura. Sari banaketarekin hasi orduko hitza luzatuko diogu Euskara Kultura eta Kirol diputatuari, Lexuri Arrizabalaga, zeurea da berba. Eskerrik asko, Bizkaiko Foru Aldundiko aldun nagusia, herri ordezkari ezberdinak, gizarte eragileen ordezkari ezberdinak, lagunak, egunon guztioi ondo etorriak, lagoaz eta sarien ekitaldi honetara. Euskara maite dugunok, euskarazko kultura aberazten laguntzen daben erreferenteak saritu gura doguz gaur. Gorko sarituen modukoakaz, gure hizkuntzaren biziraupena ziurtatuta dago, eta erreferente barrientzat inspirazio iturria izatea be espero dugu. Belaunaldi oparo honek be aurrekoetatik edan dabe. Gure kultura eta literaturaren ikurren artean dago, Amaiak esan duen moduan, Stepan Urkiaga Lauazeta, ekitaldi honen ardatz bihurtu duguna. Izan ziralako gara eta garalako izango dira. Ospatzeko batu gara eta badaukagu zer ospatu. Euskal kultura sasoi honean dago, inoz baino osasuntzuago. Osasun horren seinale dira, ekitaldi honetan saritzen duguzan lanak eta egileak, zorionak. Gizartea lotu barik aldatuz doa. Ohitura barriak sortzen dira eta joera barrietara egokitzen gara. Aldaketa horretan aparteko egokitzapena izan dau euskarazko kulturak.
Bere halakotasunak agintzen dauzan idazkera eta irakurketa barrietara egokitu da euskara. Musika arloan be soinu barriakaz ustartu da eta abesti entzunenen artean be kokatu. Ikus entzunezko joera barriak be aurrera eginda be eta euskarazko produkzioak askotakoak dira gaur egun. Olakoak gure hizkuntza malgua eta aberatsa dala erakusten dabe. Sari honen bitartez, euskararen sustapenean, babesean, transmisioan eta egokitzapen horretan eredu izan diran pertsonak eta eragileak publikoki omendu gura doguz eta ospakizun honen protagonista ein. Beraz, Lauazetaren legatuaren parte zarenoi, eskerrik beroenak gure kulturan daukazuen eragin positiboagatik. Eta eskerrik asko gure ondorengoentzat eredu eta inspirazio izateagatik be. Lauazeta sariakaz euskal kulturgintzaren ospakizun handien txanda edegi dugu. Ondoren, euskararen nazioarteko eguna ospatuko dugu eta ostean Durangoko azokan be alkar ikusiko dugu. Lortu daigun indar horregaz jarraitzea eta urte osoan zehar gure kulturaren eta hizkuntzaren aldeko ospakizunei eustea. Beraz, segidu daigun ospatzen. Eskerrik asko. Barriro be, deituko dut saria emoteko. Poesia sariekin hasiko gara eta dakizuen moduan bi kategoria ditugu, 35 urtetik berakoena bata eta 35 urtetik gorakoena bestea, eta gazteenen kategoriarekin hasiko gara. Epaimaiak aho batez hartu du erabakia hau bezalako poema ederrengatik. Behin, lenguaia irasagartu zitzaidan. Izkia aztatu nuen, gramatika zuritu, bertsoa ahoskatu gero, poema osorik ahoskatzeko. 35 urtetik berako zailean, 2024ko Lauaxeta poesia saria, 2 aldiz iraun poema bildumaren egilea den Oiane Zuberoa Garmendia Glariarentzat. Zorionak. Egun honik, bazen behin neskato bat idaztea maitu zuena, baina alferretik ere bazuen. Eta aitak, afizio hori galtzeko beldurrez, 2 txanpon ematen zizkion idazten zuen poema bakoitzeko. Agian guraso bezala, ez da oso txukuna, ez? Alaba erostea. Poesia da lerratzeko bada ere. Baina izue, hamarkada batzuk geroago, neskato horrek poemak idazteatik Nobel saria irabazi zuen. Eta orduan bai, potxikoratu zituela sosa asko eta asko. Bislabazi Boska poetari buruz ari naiz. Historia kontatzen hasi nahi zenean, agian zuetako batzuek pensatu zuen neu nintzela neskato hori, ezta? Baina ez, nire aitak etzizkidan txamponak euroak ematen edo peseta, janez gogoratzen. Baina izan dut beste sorte bat, eta niri aitak txikian nintzela, poemak irakurtzen zizkidan gauean. Liburu bat, batez ere, zen irakurtzen zidana zen Jose Hierroren Cuadernos de Nueva York. Nik ez ditu gogoratzen poema edo hasi hoiek, baina noski, hasiak ere egiten direnean lurrazpian daude eta ikusezinak dira. Lurrazpian geratzen dira, esperoan. Eta uste dut bi aita hoiek zuzen aritu zirela, edo direla, zer eta idazten hasteko sariak pizgarri dira, eta irakurketak ere ezinbesteko dira. Eta idazten jarraitzeko ere bai, txamponak eta irakurketa gehiago ere beharrezkoak dira. Gaurkoan beraz, eskerrik beroena, irakurketaz ornitu nauten guztiei, eta poesiaren nazia nigan ere induten guraso, lagun, irakasle, bikote, Jose Miel Bidador poesia taldeko kide guztiei. Eta baita, idazten jarraitzeko errekonozimendua eman didazuen hoi ere, eskerrik anitz. 2, 3, 4 aldiz iraundezan poesiak eta poesiaren zaindariak. Eskerrik asko.
35 urtetik gorakoen kategorian ere epaimaiak aho batez hartu du erabakia, entzun. Guztiak bezala nahasia, gutxi bezala privilegiozkoa, jaso genuen moduan maitatua, elkarrekin birsortu ala gorrotatua, eraldatzen lagundu dugun guztia legez arrotza, guk gaizki oroitua eta okerrago kontatua, beste norbaitek trakets irakurriko duena. 35 urtetik gorakoen poesia saria, ulu egiteko bolondrez bila poema bildumaren egilea den Arkaitz Kano Jauregirentzat. Zorionak. Eguerdion denoi. Mila esker Bizkaiko Foru Aldundiko arduradun eta agintarioi ez dira asko poesia erdi-erdian edo zentraltzat duten sariak, eta gore bada gaur Lauaxe eta saria jasotzea. Eskerrik asko baita ere, epaimaikideoiz, Lauaxe eta sari honetan poesia ez den edo poesiaren mugetan dagoen, eta iaia poesia ez den liburu bati jarri diote arreta, eta estimatzen da akordatzea. Lauaxe eta poeta handia izateaz gain, nire ustez bada goitizenik aproposena poeta batentzat. Ze bere baitan badu poeta guztiek nahiko luketen zerbait. Da gurari bat, nahikari bat, gaur egun esango litzateke errelato bat duela bere izenak, goitizenak berak, ez da. Lauaxe eta. Izan ere poesia, eta nork esaten zuen, aldi berean dela utxala eta ahal guztiduna. Eta nora liteke, hain aurkakoak diruditen bi ezaugarri horiek batzea poesiak. Utxala da, jakina novela baten alboan askoz jende gutxiagok edo ia inork irakurtzen ez duelako. Eta ahal guztiduna da, hizkuntzarekin daukan harremanagatik. Izan ere, hizkuntzarekin harremanik intimoena daukan generoa dudarik gabe poesia da. Hizkuntza alda dezake eta hizkuntza aldatuz gure arteko harremanak alda ditzake eta beraz guztia alda dezake. Hortik ahal guztiduna izate hori ez. Nik uste du sistema barrutik jakeatzen duen generoa dela poesia. Beti dago gertakizun edo ekintza poetiko bat bizitzan merezi duten gauzen atzean nire ustez. Izan daitezke bi txanpon horiek poema baten truke ematen direnak, edo izan daiteke beste edo zer. Orduan, poetak besteak beste jende setatia garenez, zuen baimenarekin irakurriko dut poema labur-labur bat, poeten seta izena duena. Dirurik ez, nola ba, irakurleak nekez, eta ganora ere zalantzazkoa ustez. Bizitza laburra dute, luzea, gaubella. 4.000 urte bai, iraungitzear daudela. Liburu finegiak idazten dituztenez, alabak amari oparitu dio novela, ez dezan pentsa, mehekiro maite duela. Ez dute gidatzen. Koitzaduak beti trenez, muker, gaizki esaka tokatu zaien aroaz. Ez zaiteztela engaina. Itxuraz baketsu erasotzen dute kainoietenik lerroaz. Elikatuz zaharkitutako txondor ketsu bat, ahanzturarantz xuxenean doaz. Suari hitzak emanez, asabenak jasoaz. Mila esker. Zorionak dioi eta behin poesia sariak banatuta ikusentzunezkoen Lauaxe eta saria banatuko dugu. Aurkeztutako 9 lanen artean epaimaiak aho batez erabaki du Jesus Karrera Hondarribiko Gorria film dokumentala saritzea.
Espainiako alderdi komunistako buru izan zen Jesus Carrera eta 33 urte zituela Alcalá de Henarezen fusilatu eta hobi komun baten lurperatu zuten. Bere zenidek 2018an lortu zuten bere gorpuzkia Hondarribiara ekartzea, baina bere historioa oraindik ere ez ezaguna da eta bere memoria berreskuratu nahi du lan honek. Horregatik, 2024ko ikusentzunezkoen saria jasoko du Hondarribiko Gorria dokumentalaren zuzendaria den Aitor Bastarrika Okak. Zorionak! Egun hon, lehenengo eta behin eskerrik asko Bizkaiko Foru Aldundiari sari hau banatzeagatik, eta pixka eta mailak oso ondo azaldu duen bezala, hau guztia hasi zen, 2018an lagun batek ditu ninduenean, herriko militante baten exhumazioa burutu bartzutela, bere hortan esan, gauza interesgarria, guazen zeo zer grabatzera honekin, ea zer ateratzen, ea gorpua ere deskubritzen dugun, eta batean arantzadiko profesionalekin batera, topatu genuen, Hondarribiko persona bat, urteetan zehar hor Alcalá de Henareseneko hilerri bateko hobi komun batean, zentzu batean desagertuta egon zen pertsona batena, bere familiak ere, bere senideek, bere kasu honetan senideen osaba zen figura historiko hau, etzekiten ere norri izan zen bera, eta horren pixkat dokumentala oinarri horri hartuta, joan ginen poliki deskubritzen figura historiko hau, herriak berak ez zuena ezagutzen, Euskal Herriak berak ez zuena ezagutzen, eta senideek beraiek ez zutenak ezagutzen. Orduan guretzako sari hau jasotzea oso garrantzitsua da, dokumentalaren helburua bazelako, figura, bere gorpuzkiak Euskal Herrira ekartzea, Hondarribira ekartzea, gero dokumentalean bere biografia hori joan gara zatika, pixkat ikerketalan horretan berregiten, eta olako sariek ematik dutelako uspoa, eta pixkat zabaltzeko, eta jakiteko jendeak ezagutzeko, zinintzen zen figura historikoa. Azkenan, egon gara kulturaz, literaturaz hitz egiten, baina memoria ere badelako gai garrantzitsua gizarte hori osatzeko, eta hobetzen joateko, iraganeko kontuak aztu gabe. Beraz, eskerrik asko guztioi. Euskara ikasi nahi ez dutenek esaten dute zailegia dela, baina Laura Penagosek argi utzi digu borondatea dela falta den bakarra. Beraz, desiatzen gaude bakarrizketaren bigarren atala entzuteko, zuekin Laura Penagos. Kamtza, tukuna, huitoto, tikuna, enbera, nasa yugue, nukak, zikuani, ziano, makuna, yuruti, atxagua, bora, etenaka. Hauek dira, Kolonbian hitz egiten diren hizkuntzetako batzuk. Tamalez, Kolonbian bizi nintzenean, Kundinamarkan, nik enuen gure hizkuntza ikasteko aukerarik izan. Txiptxa hizkuntza zen. Nire bidean, euskara aurkitu nuenean, hizkuntzak limurtu egin ninduen. Eta berarekin sortu zitzaidan loturari ezin izan nion kontra egin. Leize zuloetan jaio zen hizkuntza hark urtu egin ninduen. Eta piztu egin zidan Kolonbian kolonizazioak galarazi zigun mundu ikuskera. Horri esker, galduta sentiaratzi utzi nion. Baretu egin nintzen. Argi, zirrikitua ikusi nuen eta indarrez eta gogor heldu nion euskarari nire erroak
ez zimeltzeko. Sorterria uzten denean, sustraiak han izan da ere, utxaltzen azten dira hitzak eta itotzen ahotsa. Kasualitatez edo kausalitatez, euskaraz zu hitza ikasteak arbasoen hizkuntzarekiko lotura berrezarri zidan. Zua. Txiptxaz, zua eguzkia da eta. Ara non. Hemengo hizkuntzak bete egin dit, eta guatinzujuko arbazuekin bat egiteko sentitzen nuen utxunea. Nork esango zidan. Ai ama, euskararekin eraiki dudan harremana, ederra eta aberatsa da berez. Komunikatzeko, elkarbizitzarako eta sozializatzeko. Baina haratagoa doa. Euskararekin eraiki dudan harremanak lurrera ainguratzen nau. Uretan jaiotasuna ematen dit. Zutan arima purifikatzen dit. Eta haizetan egan eramaten nau gure herriko mendietan barna. Hasieran, etorri berriaren bakardadean eta isiltasunean traidore hutsa sentitzen nintzen. Kontraesanak. Barruak mugitzen zizkidaten. Eta gure kultura zer, Laura? Gure nortasuna zer, Laura? Asimilazio prozesu batean objektu sentitzen nintzen. Hemengo kultura nire mamia urtzen ari zela pentsatzen nuen nire nortasuna lausotzen. Ez da urrik eman ere. Hain zuzen ere, euskara ikasteak Kolonbiako indigenen kulturarekin lotura berezia sortu didala esango nuke. En nau losatzen esateak euskararen bide zubi espiritual sinkretiko eratu dudala Kolonbian utzi nuen unibertsoa. Berreskuratzeko eta inguratzen nauen hemengoa argitzeko. Lurrazpiko mineral eta materialen antzekotasunagatik Kolonbiako kogi indigenek uste dute haien inguruko kobazuloak eta Euskal Herriko batzuk, Zugarramurdikoak, Pozalagunakokoak, Arpeakoa eta Urdazubikoak, sare energetiko, emozional, kuantiko baten bidez konektatuta daudela, eta sare horrek kosmosoarekin eta kontzientzia unibertsalarekin lotzen gaituela. Nik ez dakit egia den edo ez. Ezin da frogatu, ez da? Dakidan gauza bakarra da euskararekin dudan lotura logikaren mugetatik haratago doala eta espiritua eta arima elikatzen dizkidala. Harritzekoa badare. Harreman filosofikoa eta iaia mistikoa dela. Esan nezake. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Laura, askok ikasi behar lukete zugandik. Horrezko saria banatuko dugu orain, eta horretarako mesedezatu soltza gainera Elisabete Etxanobe Bizkaiko Aldun Nagusia.
Dakigunetik ez dakigunera, hizkuntza bizitik euskera idatzira, bizkaieratik batura. Lelo horiekin laburbildu daiteke saria jasoko duen fundazioaren ibilbidea. 1977 urtean sortu zen, euskara eta euskal ondarea sustatzeko eta ordutik etenik barik ari da lanean euskararen normalizazioaren alde. Helburu horrekin hainbat arlo lantzen ditu. Irakaskuntza, itzulpengintza, herri ondarearen bilketa edota lexikografia. Bizkaiera idatziaren arautze eta ikertze lanetan erreferentea da eta Euskal Biblioteka aberatsa ere sortu du. Dagoeneko igarriko zenuten, egiten duten lan itzelagatik 2024ko Lauaseta ohorezko saria Labairu Fundazioarentzat. Eta saria jasotzeko hemen dugu Igone Etxebarria, Labairu Fundazioko zuzendaria. Aldun Nagusi Andrea, Kultura Euskera eta Kirol Saileko diputadua, agintariak, Bizkaiko gizartearen ordezkariak, beste saridunak, konbidatuak, labairutarrak, hemen hainbat zagozie, danori egunon. Hasteko, labairuaren izenean, eskerri beroenak emon gure deutzada Saldundiari ohorezko Lauaseta sari hau gure erakundeari emotearren. Aitorpen hau guretzat ohorea da, baina baita be auspoa euskerearen eta euskal kulturaren alde beharrean jarraitzeko. Lauaseta saria gure sustarrakaz, gure hizkuntzagaz, gure identidadeagaz daukagun konpromisoaren adierazgarria da. Labairu Fundazioan egunero gabiz beharren euskerea gehiago eta hobeto erabili daiten gizarteko arlo guztietan. Horretarako gure ikerketak eta gure zerbitzuak eskaintzen duguz. Izan be, guretzat euskerea hizkuntza bat da, baina hori baino gehiago be bai. Kultura, historia, nortasuna, gizarte moduan, komunitate moduan batzen gaituena. 3 urte barru 50 urte beteko doguz erakunde moduan, baina 54 daroaguz jardunean. Gure eskoletatik milaka ikasle pasau dira. Bezeroak 100 zenbatzen dira. Erakunde maila guztiekaz lan egiten dugu eta enpresetan be sarbidea auki dugu. Kulturako hainbat erakundegaz alkarlanean jarduten dugu hitzarmenen bidez. Beraz, sari honek aurrera egiteko bultzadea emoten dozku. Irakaskuntzan, ikerketan eta euskerearen zabalkundean alegin handiagoa egiteko. Badago orain bezer egin eta nondik ibili, eta gu prest gagoz alegintxua egiteko euskerea hizkuntza bizia izan daiten gizarteko arlo eta maila guztietan. Beraz, etorkizunerako gure konpromisoa sendotu gure dugu, Aldundiagaz batera eta ganerako erakunde eta agenteakaz, jarraitu daigun lanean euskera eta euskal kulturea gure identidadearen eta gure nortasunaren oinarri sendoak izan daitezan. Barriro be, eskerrik asko aitorpenagaitik eta sariagaitik. Zorionak Labairu. Eta orain Elisabete Etxanobe Aldun Nagusiaren berbak entzungo ditugu. Guardia on danoi. Astelehenean, Baionako udaletxean, eusko ikaskuntzak deituta, ipar zein hegoaldeko euskal erakundeek ekitaldi esanguratsu eta mamitsua antolatu eben euskararen nazioarteko egunaren 75. urteurrena ospatzeko. Izan ere, eusko ikaskuntzak orain 75 urte, miarritzen egin eban lehen aldiz euskararen eguna aldarrikatzeko deia.
1959 urtean, eusko ikaskuntzak, sasoiko euskaltzale gehienak batu ebazan, eta batzartutakoen adostasun osoz, adierazpen sakona plazaratu eban. Euskaldunei euskaraz egiteko deia zabalduz, eta munduko herriei jakinaraziz, euskerea bizirik egoala euskal herrietan. 75 urte luze joan dira. Harrezkero, bide luzea egin dugu euskaldunok, eta hementxe jarraitzen dugu euskaldunon hizkuntzaren etorkizunari zutabe sendoak jarri nahian. Gaur beste egoera bat ezagutzen dau euskereak, euskal gizartean, baina oinarriak eguneratu eta helburu barriak zehaztu beharrean gagoz ezinbestean. Bizkaiko aldundiak bat egin gura dau, lehengo batean Baionan eusko ikaskuntzaren gerizpean, euskal erakundeek plazaratutako adierazpenaren edukiarekin. Euskara izan dadin, gure gizartearen kohesio osagaia, eta bereziki euskal herrietara iritsi berri direnen herritarrena. Bizkaiko Foru Aldundiak, adierazpen horren edukiak baiestatzeaz gainera, bere berbea emon nahi dau, sendo emon nahi ere, tinko eta gogortzu jardungo dauela helburu horrek bizkaitarren artean bete daitezen, beharrezko egitasmoak onartu eta gizarteratzen. Ondotxo ikasi dugu azken urteotan, langintza hau ez dala norberak bere aldetik egitekoa. Alkarlana ezinbestekoa jakula maila honetako egitasmoa aurrera ataratzeko. Aldun nagusi nazenez, nire barruko aukeraren barri emongura deutsuet. Euskeraz bizitzeko aukerarena, etxean, lanean, lagun artean, eta hemen, bizkaitar danon etxean. Eta dei egiten deutsiet lehenengoz, diputazio honen kudeaketan jardun diren erakunde arduradun politiko, funtzionario, lankide, guztiei euskeraz jarduteko joera lehen etxidaien. Herritarrei harrera euskeraz egin. Norberaren idatziak euskeraz idatzi. Lankideen arteko hartu emona euskaraz gauzatu. Batzarretan euskara erabiltzaren aldeko joera indartu. Bizkaiko diputazio honetan, bere zereginak burutze datorren herritarrak euskaraz burutu nahi baditu, beharrezko egokiera izan dagian. Eta bereziki egin gura deutzie dei bizkaitarrei, euren egunerokoa jardueran, ahosen idatziz, euskeraz egin dagien. Sarritan, aho bero jarduten dugu euskararen aldeko jarrera aldarrikatzen, gero, nahi gabe edo inertziaren indarrez, gazteleraz jarduteko. Euskaraz hitz egingo daben herritarrak behar ditu. Agian, marketing eta eslogan gutxiago eta koherentzia gehitxoago. Aspaldian esan eban, Josean Hartze poetak. Hizkuntza bat, ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako. Dakitenek hitz egiten ez dutelako baizik. Esaldi, bikain eta biribila. Izan ere, euskeraren etorkizuna bermatu gura dugunok, ezin duguna da zeregin hau besteen auzokoenen bizkarrera jaurti. Horregatik, bistakoa da, euskeraren gizarte egoera sendoago geunkela, euskaldun bakotxak, bere eguneroko jardunean, euskararen erabileraren aldeko aukerea indartuko bagendu. Komunikabideak euskaraz jarraituz, administrazioekin hartu emonak euskaraz eginez. Erosketak egiterakoan, euskaraz aurkeztutako gaiak erosiz. Lagunarteko solasaldiak euskeraz gauzatuz. Euskara hautatuz norberaren lanhizkuntza gisa. Eta nire gaurko deia izan ere bada euskaraz ez dakiten herritarrentzat ere. Jakien dagiela euskaldunontzat gure hizkuntzaren erabilera ez dala berriketa hutsa, hala nolako toten bat eta are gitxiago herritarren aurkako bereizkeretan aritzeko aitzakia. Ez, inola ere ez.
Gizarte kohesiorako osagai funtsezkoa da gaur egun euskararen erabilera gure artean. Jakin badakigu, gaztelera gure artean dauan garrantzia, indarra eta eragina. Koldo Mitxelenak berak, orain urte asko argiro esan eban, osenki esan eban, gaztelera gurea ere bada. Horrezaz gainera, azkenengo urteetan, gure artean ezagutzen dugun aldaketa funtsezkonetako batek, immigrazioarenak, hizkuntzen erabileraren esparruan dau eragin zuzenenetako bat. Ikusi, Foru Aldundi honek berak, orain pare bat urte, landu eta argitaratu eban Bizkaiko hizkuntzen aniztasunaren mapa. Lan bikaina, irakurri eta aztertzekoa. Bertan, Bizkaian, 100 gora hizkuntza hitz egiten direla nabarmentzen da. Ederra aberastasuna. Egoki kudeatu beharreko aniztasuna, aberastasuna. 100 hizkuntza horretatik, 4-5 batek, badabe, ala nola erabilera esparrua etorkin horren artean, izan portugesak, arabiarrak, errumanierrak, frantsesak. Eta beste gauza bat da, geroz eta herritar gehiago gai direla ingelesez ere jarduteko. Etorri berri jakusan herritar honei, euskaldunon hizkuntzarekiko jarrera abegitsua izan dagiela eskatu gura deutziet. Gaur eta noiz eta euskararen nazioarteko eguna ero kontestua ospatzen ari garen honetan. Euskarak aintzinatik ezagutu dan gizarte historian, ekaitz eta denborale bortitzak ezagutu ditu. Baina arian dandanak gainditu ditu gaur egunera arte. Izan, sasoian sasoiko egitura politikoek eragindakoak, euskarak gainetik pasa izan ditu erromanizazioa, erregetzak, errepublikak, diktadurak. Izan, aurrerakuntza teknologikoen eraginez jasandakoak. Euskararen biziraupena bermatu da auskotasunean. Gutenberg galaxiaren barruan, McLuhanen ikusentzunezko unibertsoan, eta oraintsu, bizi, interneten sarearen ari eta lainopean. Elebakartasunaren alde egindako eraso guztiek izan dabe neurriko erantzuna euskararen gizarte historian zehar, euskararen biziraupena bermatzeko eta euskaldunon elkartea sendotzeko. Gaur, 2024ko euskararen nazioarteko egunaren kontekstu honetan, alegin honen lekuko baten goraipena egin nahi dau Bizkaiko Foru Aldundiak aurtengo lauaxeta saria emoterakoan. Izan ere, Bizkaiko euskararen egoera ezberdina izango litzake, azkenengo gizaldian erdian Labairu erakundearen lan eskergagatik izan ez balitz. Erakundea dinot, bai. Euskararen eta euskal kulturaren erreferentziazko erakundea dalako Labairu. Bere lanaren emoitzak Bizkaitik Euskal Herri osora zabaltzen dituen erakundea. Mugarri sendoak jarri izan ditu Labairuk euskalgintzan, mendebaldeko euskararen ikerketan, araugintzan eta bizkaitarren euskalduntzegintzan. Mendebaldeko euskarak korpus normatibo egituratu eta argia dau gaur egunean Labairuri esker batez ere. Bizkaierari buruzko ikerketak aurrerapen nabarmenak ezagutu ditu urteotan Labairuren ekimenen eskutik. Helduen euskalduntzean, Labairuk egindako bidea azpimarragarria da, bigarren hizkuntzen irakaskuntzaren esparruan, didaktikarako jokabide propioa landuz eta jorratuz. Dakigunetik, ez dakigunera, hizkera bizitik hizkuntza idatzira, bizkaieratik batura. Bizkaieraz landutako literatura goi-mailara eroan dau Labairuren idatz eta mintz egitasmoak. Baita itzulpengintza eta euskararen normalizazio planak. Lan erraldoia, kalitate bikainez landua eta gizarteratua. Lan erraldoiak, pertsona erraldoiak izaten ditu gidari. Euskaltzale sutsu eta langile borrokatuak.
Labairu erakundea bizkaitar erraldoiek eroan dabe bizkar gainean isil-isilik. Askotan behar besteko onarpen barik, korrote nagusiaren hildotatik kanpo. Horregatik, gizalegezko eta beharrezko jotzen dut, gaurko Bizkaiko Foru Aldundi honek, Labairu erakundeko euskaltzaile bikain eta emankorren izenak bizkaitar guztion etxe nagusia dan honetan goraipatzea. Aintza eta ore, beraz, Ander Manterola, Gurutze Arregi, Mikel Zarate, Carmelo Etxe Nagusia, Gaspar Martínez, Adolfo Arejita eta Igon Etxebarria. Eta euren gidaritzapean, Bizkaiko euskalgintza sendotzen eta zabaltzen jardundaben ikertzaile, irakasle, itzultzaile, hizkuntzalari eta pedagogo guztiei. Eskuaraz, esan ohi da, atzeak dio aurrea nola dantza. Lehen hartuteko kaskarrekoek erakusten dabe aurrera bidean zein bide hartu. Iraguna dugu, geroaren maisu eta esperientzia egitasmo barrietarako maistra. Izan ere, gaur egun erronka barriak ditugu begien aurrean, izan hizkuntza aniztasuna, izan adimen artifiziala. Egingo dugu aurrera, gure esku dago, zure esku dago, batez ere. Izan euskaldun, egin euskaraz, bizi eta goza euskaraz. Eta gaur, euskararen nazioarteko jaiegunan ospakizunaren testu inguruan, egin dagigun jai, egin dagigun topa, euskararen etorkizunaren alde. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko Aldun Nagusi Andrea, eta orain mesedez atozte Aldun Nagusi Andrea, diputatu Andrea eta saridun guztiak aurreskuaz gozatzeko.
eskerrak saridunei eta zer ospatu badagoenez topa egitera gonbidatzen zaituztegu Bizkaiko txakolinarekin zelanez eta onaino gaurkoa. Lauaxetak berak egiten zuen moduan gaurko saridunek argi utzi dute euskara bizi eta maitatzen dutela. Eta gure ondorengoek ere euskara bizi eta maitatzen jarrai dezaten badakizue. Denon artean herri hau sortzen jarrai dezagun euskaratik eta euskaraz. Eskerrik asko guztioi eta datorren urteko lauaxeta sarietar arte agur. Barri garen ere,